Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo, La Trapezionista konpainiatik Maitane Azpiro zuzendari artistikoa izango dugu. Bigarrengoz, oraintxe bertan martxan dagoen Spring Lindy Weekendetik Maite Ruiz de Erentzun izango dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1912an, Titanic ontzia lehen aldiz atera zen Southamptongo portutik New Yorkera. Arazoak nahiko azkar hasi ziren, izan ere, ikatz hornikuntza ezin izan zuten nahi bezala egin, eta gainera ikastegian sortutako sute batek ontziaren abiadura moteltzera behartu zituen. Ontziaren jabe zen konpainiak, ordea, aurrez adierazitako egunean iritsi nahi izan zuen, asmo publizitarioekin eta abiadura bizkortu nahi izan zuen. Apirilaren 14 gauean, izeberg baten aurka talka egin zuen. Ontzia osorik ondoratu zen eta ia 1500 pertsonak galdu zuten bizia. 1919ko egun berean, Mexikon Emiliano Zapata hil zuten. Nekazari familia batean jaioa, lurrak nekazarientzat zirela defendatu zuen. Nekazaritza erreforma aldarrikatuz, hegoaldeko armada askatzailea osatu zuen, Mexikoko iraultzaren hasieran. Bilera batera zioala sinetxarazita, 10 hil zuten. Hainbat urteren ondoren, 1976ko apirilaren 10ean, Guardia Zibilak 2 langile tirokatu zituen Zarauztik Meagarako errepidean. Felipe Suárez Delgado eta Federico Astillero sokaina ziren. Lehena, tiroa buruan jasota, biharamunean hil zen. Guardia Zibilak berehala zabaldu zuen ohiko bertsioa. Kontrol bat jarria zutela eta autoa etzela gelditu. Besoan tiroa jasota zaurituta zegoen Astillerosek beti ukatu zuen, ordea, han inolako kontrolik zegoenik. Are, Guardia Zibilak kontrakoa deklaratzeko agindu izan zion, arrakastarik gabe. Bi lagunak Zarauztik etxera bueltatzen zioazen, zestoara. Zeruko argia izan zen gertatuaren berri ikuspegi kritiko batetik informatu zuen hedabide bakarrenetako bat eraila eta bestea zauritua izenburupean. Azkenik, 1988ko apirilaren 10ean, Ostiral Santuko hitzarmena sinatu zuten Irlanda iparraldeko alderdi ia guztiek, Dupek ez, eta Londresko eta Dublingo gobernuek. Honen bestez, Ipar Irlandako gatazka politikoa beste fase batean sartu zen, gatazka armatua amaitu baitzen, ordura arte ezagutzen zen eskeman behintzat. Irlandako iparraldeko eta Irlandako Errepublikako herritarrek erreferendumez berretsi zuten akordioa. Ondorioz, Irlandako Errepublikak konstituzioa aldatu zuen, iparraldeko 6 konderrien soberaniari uko eginez. Akordioaren arabera, iparraldeko irlandarrei euren etorkizuna erabakitzeko eskubidea onartu zitzaien eta besteak beste, Ipar Irlandako biltzarra eratu zen. Akordioaren oinarrietakoa zen 6 konderrietako botere autonomikoa protestanteen eta errepublikaren artean banatu behar zela, beti ere hauteskunde demokratikoetan izandako emaitzen arabera. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, Pasko astea dela eta agenda ezberdina izango dugu. Ostiralean, Pilotx kale antzerkia izango dugu Mendillorriko Zibiboxean. Arratsaldeko 6etan izango da eta doako sarrera librea izango du. Larunbatean, beste hainbat ekitaldiren artean, Unibertsitate antzerkiaren erakustaldia izango dugu Iturramako Zibiboxean, antes de que amanezka. Arratsaldeko 7:30 izango da eta euro bateko sarrera izango du. Azkenik, igandean, goizeko 10:00 11:30 Legonautas robotika lantegia izango dugu Milagrosako Zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan 12.000 autonomok hilean 125 euro gehiago ordaindu beharko dituzte gizarte segurantzako kotizazioetan. Estatuak enpresa buruen eta seniden gutxieneko zerga oinarria handitu du. Kaltetutakoen zati handi bat 50 urtetik gorako landa eremuko emakumeak dira. Irudi nagusian, emakume bat Israelek Beiruten erasotutako eraikin baten hondakinen ondotik igarotzen. Honen lerroburua, Israelek Libanorekin negoziatuko du. Bonbardaketak jarraitzen duen bitartean, Hezbolaren desarmeari buruzko elkarrizketak izango dituzte.
Eskuineko berrietan, Nafarroan 573 pertsona aberatsenek jasotzen duten ondare zergaren 45% ordaintzen dute. Azpian, maskararen epaiketak PSOEren finantzaketa seinalatzen du. Azkenik, Beriainek zor bat kitatu zuen etxebizitzarako eraikuntzarako egokia ezen lurzati baten bidez. Goiko berrietan, 30 zabor edukientzi tuterako lur huts batean. Ondoan, ez nintzake politikara itzuliko pistolaz apuntatuta ere. Azkenik, osasunaren aldagaiak bildu eta ordaindu behar dira. Berria egunkarian aldiz, honela dio lerroburuak eta irudi nagusiak. Negoziazioa eskaini arren su-etenik ez Libanorentzat. Atef Abu Saifen iritzia, Zisjordania ahaztua. Bigarren eguna bete du Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek hitzartutako 2 asterako meniak. Eta tentsioa sortzen duten auziek bere horretan segitu dute. Israelen Libanoko erasoaldiak eta Hormuzko itsasartearen itxierak. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak keinu bat egin du, Libanoko gobernuarekin negoziatzeko prest dagoela esan da. Irudian, Israelek herenegungo bonbardaketetan txikitutako eraikin baten hondakinak, atzo, Beiruten. Beheko berrietan, Donostiako Eureka Zientzia Museoa ez istea erabaki du Kutxa Fundazioak. Ondoan, Elak eta Labek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udaletako langileak. Azpian, Foruzaingoko 1200 postuetatik 4 baino ez dute baloratuko euskara modu espezifikoan. Eskuineko argazkian, Aranburuk lortu du bere etapa. Amaiera zirraragarria izan du itzuliko 2. egunak, eta Kofidiseko ziklista bikain aritu da une erabakigarrian. Goiko berrian, Itziar Ugarte Irizar idazleak dio. Mekanismo ahulak ditugu aurretik egon diren pertsonak eta mugimenduak ezagutzeko. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Israelek Libanoren inguruko nazioarteko eskaerak alde batera uzten ditu eta negoziazioi mehatxu egiten die. Iraneko hartarazi du bonbardaketak hasierako su-eten akordioaren urraketan nabarmena direla eta haien jarraipenak AEB-ekin Islamabaden aurreikusitako negoziazioak zentzugabe utziko dituela. Argazki nagusian, Aranburuk bere klase izugarria erakutsi eta irabazi du galdakaon. Alex Aranburuk lasaitasun handia eta indar ikusgarria erakutsi zituen atzo Elexalde igoeran lehen aldiz gainditzeko eta itzuliako 3. garaipena lortzeko. Eskuineko berrian, Urrutiko etxea berriro epaitzen hasi dira Parisen. Beheko berrietan, Alabes Gloriosaseko Dafne Tribinok dio. Azken ukitua ematen eta liga irabazten saiatuko gara. Ondoan, Etxegaraik Commonwealtharen erreforma proposatzen du. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Julio Villanueva. Itoizko urtegia egin zuten, baina beste hainbat ez egiteko balio izan zuen gure borrokak. Duela 30 urte Itoizko solidarioek urtegia egiteko lanak geldiarazi zituzten. 8 lagun ziren. Jakina den bezala, kableak moztu zituzten eguna argitzen ari zelarik. 1986 urtea zen. Apirilak 6 zituen. Eraso horren ondorioz, ia urtebetez egon ziren obrak etenda. Kable horiok Itoizko urtegiaren presa egiteko hormigoia garraiatzen zuten. Ezinbestekoak ziren urtegia irekitzeko. Solidarioek helburu garbia zeukaten. Ekintza zuzenaren bitartez lanak geratzea inongo giza kalterik eragin gabe. Julio Villanueva aktivistak eman ditu xehetasunak Euskal Herria irratian. Eskuineko berrian, Goian, Lorenzo Etxarri. Urtean 200 animalia jasotzen ditugu, gehienak txakurrak eta katuak. Urtero 100 txakur eta katu iristen dira Iruñeko animalien arreta zentrora zaintza. Urtero 100 txakur eta katu iristen dira Iruñeko animalien arreta zentrora zaintza babes eta bigarren aukera baten bila. Udal espazio honetan abandonatutako, galdutako edo konfiskatutako animaliak hartzen eta zaintzen dituzte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako?
Benetan? Bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Maitane, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zuek. Gaurkoan, La Trapezionista proiektuaren izenpean zatoz. Konta iguzu pixka bat nor den La Trapezionista edo zer den proiektu hori? Trapezionista berez da konpainia bat, zirko konpainia bat, baina azken urteetan hasi gara, nik bere garaian ikasi nuen bitartekaritza kulturala eta artistikoa, eta landa eremura etorri nintzen orain dela 2 urte bizitzera, eta orduan, orain dabil pixka bat handitzen bere akzio espektroa edo bere ekintza mugimendua, eta orduan alde batetik dauke sorkuntza eszenikoa, baina baita ere badaukagu landa eremutan sorkuntza komunitarioaren inguruan, gero bitartekaritza aurrekin, gazteekin, artistiko eta kulturala, eta ziurra azten zaidala, baina azkenengo urteetan mugimendua handia egon da. Eta pozik nago, lana nahikoa daukagu, eta holaxe, azkenengo sorkuntzan ari gara orain lanean, maiatzean estreinatuko dugu, da Zuamu ikuskizuna, eta, nahi bai, xehetasun gehiago eman ditzazke, eta estreinaldia egingo dela maiatzan Leioan, guain dela 2 urte daramazkigula lanean bertan, eta zuhaitz bat dela gure estenan laguna, gara 4 pertsona eta zuhaitz bat. Proiektu hau noiz sortzen da eta nondik edo ze ideiatik abiatzen da? COVID garaia baino lehenago, ni egiten nuen lana konpainia desberdinekin, proiektu desberdinetan, Frantzialdean, Iparraldean, Euskadin bai, eta, pixka bat ze falta nuelako sentsazioa neukan. Orduan sorkuntza, prozesu batean sartzeko gogoa sartu zitzaidan. Eta, esperientzia nahikoa neukan ibilira, beste sorkuntza batzuetan kolaboratuz, eta, nereak ere propioak egin nituen aintzinean. Eta tira, COVID-a garaian pixka bat antolatu nuen informazio guzti hori edo grinak edo desioak, eta La Trapezionista sortzen da sorkuntza berezi bat bati harrera emateko. Garai nahiko goraberatsuan sortuta ikusten dut. Nolakoa izan da bilakaera, aipatu duzu hasieran zenuten lan, agian ez dela orain dituzuen fronte guztiak. Nola junda proiektu honen bilakaera? Hasiera batean sorkuntzak eta mediazio txiki batzuk, gero ni beti denbora luzean egon naiz transmisioan oso interesatua, klaseak eman ditu, zirko klaseak, dantza klaseak, eta 3 ardatz horiek nolabait beti egon dira La Trapezionistaren baitan. Baina gerora, jaio zen nire alaba, gero ere ni handitzen joaten naiz, eta gauza gehiago ere gogoarekin beste gauza batzuetan ere transmisioan gehien bat, transmisioan gehiago sartzeko, baina ez bakarrik transmisioan klaseak edo baizik eta beste ezagutza batzuk, eta gestio kulturalean ere interesa sortzen zait, gehien bat landa eremura etortzen naizenean lanera bizitzera barkatu, ikuste ditut gabezi batzuk landa eremuan, eta tira, gabezi horiek nolabait
asetzeko grinarekin, ez? Hori da aldaketa nabarmen bat. Eta gero, bueno, pues, edukazio artistikoa ere beti gustatu izan zait, eta bueno, eskolekin lan egiteko beti ere gogoekin, eta tira gutxinaka, gero, bueno, pues, jendea lagunak agertzen dira bidean, eta aliantzak agertzen dira, eta beste proiektu batzuetan sartzeko aukera ere bai, orduan, bueno, pues, gutxinaka ekosistema hau sortzen doa. Aipatu duzu maiatzean estreinatuko duzuela emanaldi berria. Pixka bat, emanaldi buruz hitz egiten, ekitaldiei buruz hitz egiten, oraintxe bertan zein da proiektuaren norabidea? Soilik estreinaldi horretara zaudete, badituzue beste ekitaldi batzuk martxan edo zein da norabidea? Tira, oraintxe bertan dago makina nahiko kea ateratzen, osea, zutan, izan behar du hilabete bat oso intensoa. Eta badago, sorkuntza hori bidean, 2 urtetako ibilaldia izan duena, eta orain badaukagu nazioarteko zirkoaren eguna dela ospatzen dela apirilak 19-18 inguru hortan, eta Gaiarrerekin eta Zibibox sarearekin ere bai, lortu dugu sortzea emankizun bat, sorkuntza bat, Iruñako jendeari eskaintzeko. Eta horrekin egongo gara Buru-Belarri hurrengo astean, egonaldian, etorriko dira artistak, batzuk Bartzelonatik, beste batzuk Toulousetik, Nafarro aldetik ere bai, Bilbo aldetik ere bai, eta gero, musikariak Nafarrotik. Eta horrekin egongo gara Buru-Belarri. Eta gero... Berehala da. Barkatu? Hori berehala da datorren astean esan duzu, ezta? Bai. Baina prestaketak ja badara mazkigu urte batzuk. Eta zer da ikusiko dena bertan? Ikusiko dugu zirko garaikidea gehien bat, eta, malabareak, oreka sokaren gainean, soka lisoa edo, esaten dena, soka aereoa ere bai, trapezioa, eskailera, eta ez dakit zera azten dudan. Gutxo gora bera hori. Gero musika zuzenean ere izango dugu, Jon Celestino eta bere biragunen eskutik, eta Marta Rojok egingo du aurkezpena, maestra de ceremonias edo esaten zaion persona Monsieur Loyal izaten zen lehen zirkoan, pixka bat Madame Loyal izango bat zen bezala, aurkezlea eta, numeroak lotzen dituen pertsonai bat, klaun bat. Ekimen hau nola sortu zen? Gaiarrerekin, Zibibox sarearekin aldi berean, zirkoaren eguna zuen proposamena izan zen, iritsiz zuen edo nola sortu zen? Ni joan nintzen Gregorekin hitz egitera, Grego da Gaiarreko zuzendaria, orain dela ja 2 urte, eta berez proiektua, eskaini nion proiektua zen beste bat, baina, izketan bata bestearekin pixka bat komeni zitzaiona antzokiari ere bai, eta, bere estrategiak dauzka propioak, eta, hitz egiten, azkenean akordio batera iritsi ginen, eta, tira, horrela, eta gero Zibibox ere laguntza, nolabait laguntzera nik deitu nuen, eta beraiek ados zeuden ere laguntzeko, bertan egingo ditugu egonaldiak, sorkuntza egonaldia, eta horrela gutxi gora bera. Aipatzen, bai ikustaldi hau, bai maiatzen estreinatuko dezuena, zer dute berezi zuen ikuskizunek? Zer du berezi gure ikuskizunak? Nik uste dut freskotasun asko dagoela, zirkoaren inguruan ez da berez zirko sorkuntza bat, nola esplikatu, baizik eta gala bat, kabaret bat, badira formatu hau da zirkoan oso
nabarmendua. Nik beste arte eszenikoetan ez dut asko ikusi, bai badagoela, bueno, pues, kabareta, Leize Minelli, eta, bueno, pues, urte haietan egiten ziren olako freak shows, edo, bueno, pues, gauza, hola, nahiko desberdinak beraien artean eta bereziak, ez arraroak, pixka bat normaltasunatik edo kanpo, ez? Eta, baina berezkoa nik uste zirkoari zaiola. Tarduan bada oso dinamikoak, numeroak dira oso intensoak orokorrean, eta oso bizia. Osea, bueno. Eta horren guztian artean saiatzen gara ere bai, bueno, saiatzen naiz, nire partea da zuzendaritza, orduan saiatzen naiz nolabait lotzen eta dramaturgia bat sortzen numero horien artean eta pertsonai horien artean. Nori dago zuzenduta ikuskizuna? Bai. Nori dago zuzenduta, ezakit onden Barkatu, zuzenduta dago, bai. Nori dago zuzenduta, nik uste mundu guztiari, nik uste ez daukala adinarik. Osea, a ber, haur txikiak ez dakit, 3 urte adibidez ez da txikien dako zuzendutako ikuskizun bat. Bueno, arraroak dira zuzenduta daudenak txikiei, hau, bueno, pues, nik esango nuke publiko orokor bati zuzenduta, zirkoa gustatzen zaion jendearentzako, poesia, musika zuzenean, bai. Nola da zure lana zuzendari bezala? Imaginatzen dut, ez dela erreixa pixka bat denaren gainean egon beharko zera, edo ez dakit, bueno, konta iguzu zein den zure lana zuzendari bezala? Ai, ama. Bueno, zuzendari artistikoa da plan bat, eta gero da koordinatzea, eta, bueno, pues, guztien artean elkar ulertzea, egutegia jartzea, pues, jasotzea ere bai, zeinak da, bueno, pues, nik medikoa daukat egun horretan, eta, bueno, pues, dena moldatzea, eta gero aldez aurretik lan asko pixka bat hori ez, pentsatzen nola izan behar duen ikuskizuna, ze kontatu nahi dugun, nola egin behar dugun, ze materialak behar ditugun, nola izango diren jantziak, nola izango diren musikak, osotasunean nolabait osotasun hori begiratzen, ez? Ez bakarrik gauzak bereizita, baizik eta osotasun bat egiteko alderdi desberdinak neurtzen eta bideratzen. Eta zenba denbora daramazue ekitaldi hau prestatzen? Uau! A ber, baiezkoa esan ziguten, uste dut, urte bete gutxi gora bera, nik esango nuke. Eta urte betean, esan nahi dut, urte bete prestatzen egun bakarreko ekitaldi bat edo ekitaldi hau gero errepikatua izango da beste momenturen batean? Oraintxe bertan dauzkagu bakarrik 2 data. Saiatu naiz, bueno, pues, adibidez gure zirkoa badauka karpa bat Tolosan, Iker Galartzarekin harremana daukat, baina justo jendea etortzen den momentu horietan, osea artistak etortzen diren momentu horietan, beraiekin karparekin daude kanpoan, orduan ezin dugu izan leku hori berriz ere egiteko ekitaldia. Gerora begira, bueno, beste leku batzuekin ere hitz egin dut, baina ez dut izan, ni pentsatzen nuen jira txiki bat egitea honen inguruan, baina oraindik ez ditugu zehaztu datarik, ez da konpromezurik ere. Beraz, ez dakit oso ondo ze pasako den gerora begira. Gu saiatuko gara, beste, bueno, pues, bideratzen, ez? Nola baiet egonkortasun batez, bino bai jarraikortasun bat eukitzen. Gure badez bada adibiliko gara, Nolakoa izan da sorkuntza guzti hau, prozesu hau, zuzendari artistiko bezala, imaginatzen dut artista guztiekin izango dezula harremana eta haiekin lan egiteko aukera. Nola da taldean lan egitea, behintzat ekitaldi honi begira?
Ba, alde batetik oso aberatsa, bueno, niretzako behintzat, niri asko gustatzen zait jendearekin lan egitea, eta gero ere nolabait niretzako zirkoan orokorrean oso eskuzabala gara, eta hori oso atsegina da lan egiterako orduan. Zuk ematen duzulako, baina ere jaso egiten duzulako. Eta, bueno, tira batzutan ere bere zailtasunak dauzka, ez? Osea, gizakiaren harremanak, beti gaina intensoak izaten dira prozesuak, orduan batzutan jendea urrutitzen da, eta batzuk blokeatu, eta beste batzuk aserratu, eta, bueno, pixka bat denetarik sortzen da hor, ez? Baina orokorrean nik uste oso aberasgarria zaidala niri behintzat. Badago zerbait zehazki transmititu, adierazi edo sentiarazi nahi diozuena publikoari, edo ikuskizun bezala, besterik gabe ikuskizun bat da? Bueno, niri beti horrelako ekitaldiak prestatzen, bada zehoze niretzako jende asko dago eskena gainean, eta jende asko dagoen eskena gainean jada beraztasun handia dago, esan nahi dut, pertsona bakoitzak bere berezitasunekin, osea, dira 13 pertsona, 11 pertsona estenan gainean pasako direnak, eta horrek ja nolabait mundu txiki bat, mikrokosmos bat erakusten digu, ez? Pasatzen diren gauza txikiak edo handiak direla ere, horrek ja da kontakizun handia dakar. Hori gustatuko litzaiake pasatzea jendeari. Ados, ea publikoak horrela hartzen duen. Zuretzako gaur egun zer da zirku garaikidea? A ber, gaur egun zer da zirku garaikidea? Bueno, zirkoa nik uste arte eszeniko eta eszenikoak ez direnak ere bai, haien inguruan badagoela nolabait pixka bat aurragoa dela, ez? Ez dago hain garatua. Eta pertsonaren bizitza batekin konparatuko bagenu, niretzako izango zen nerabetasunean dagoela, ez? Igual dantza edo musika ja heldutasun batean daude, eta, bueno, zirkoak oraindik asko du kontatzeko. Eta egiteko eta garatzeko. Orduan, zirko garaikidea, bueno, orain ari da nahazten beste disiplina batzuekin, bueno, orain dela ja aspaldi, osea ez da berria, porque, bueno, dago zirko antzerkia, zirko dantza, badaude nolabait beste gainontzeko disiplina batzuekin eta arte batzuekin nahaztuta, eta, bueno, hibridazio horrek nolabait nik uste aberasten duela ere zirkoa eta bere garaikidetasuna, eta baita ere gainontzeko arteak ere bai, ez? Osea, nik uste, bueno, mugarik gabeko sormen batetara doala. Ja, badago oraindik haustura bat, bueno, niretzako behintzat haustura bat egiteko, nolako imaginarioa daukagun, zirkoaren animaliak eta karpa eta oso polita dela, eta ni ere ados nago, baina nik uste asko garatzen ari dela, eta badaukala beste formatu batzuk ere bai, ez dela bakarrik karpa edo animaliak edo, bueno, bai, aberastasun hori gero eta handiagoa dela, ez? Zirko garaikideari esker ere bai. Aipatzen zenuen, garapen horri buruz ere galdetu nahi nizun. Azken urteetan bilakaera espezifiko bat izan du zirkoak edo bilakaera nagusiago bat? Azken urteotan nik uste apostu bat dagoela politika kulturaletan, zenbait lekuetan. Adibidez, bueno, esango nuke Katalunia dela referentea handia, orain Euskadi ere egiten ari da apostu bat. Bai, osea, bai, badago
nolabait bidea irekitzen laguntzen dioten erabaki batzuk. Ze ekarpen egiten dio zirkoak gaur egungo kulturari? Jamaz, ez aia. Nahi badezu pentsatu zakezu eta gero erantzun, nahi badezu saltatu zakegu hurrengo galderara. A ber, ze ekarpen egiten dion gaur egungo kulturari zirkoak. Bueno, nik uste zirkoaren erranguratsuena dela arriskua. Arriskua eta gero bizitza eta heriotzaren arteko harreman estu hori, ez? Zirko ikuskizun bat joaten garenean ikustera, badago, alde batetik, ez dakit nola esan, baina morbo moduko bat, ez? Arrisku hori sentitu nahi dugu, baina gero badago ere zelebrazio bat edo festa bat ongi atera delako. Eta, bueno, nik uste hori ekarpen bizitzaren zelebrazioak zentzua ematen dion kulturari, nik uste oso interesgarria dela, ez? Gutxienez interesgarria. Eta, bueno, nik uste dut ere zirkoa oso zabala dela publikoari horren inguruan, ez? Bizitza ospatzen dugulako. Orduan jendeak bizitza nolabait ospatu nahi du, ez? Eta zirkoak laguntzen digu nolabait hori bermatzen, hori azpimarratzen. Bizirik gaude eta gustatzen zaigu bizirik egotea. Aipatzen zenuen, azken urteetan Katalunia erreferente izan dela zirkoan, Euskal Herrian ere hasi direla gauzak, nolakoa da zirkoaren egoera Nafarroa barruan? Badaude lekuak eta espazioak zuek egiten duzuen erakusteko? A ber, bai, badaude lekuak, badaude, erakusten, adibidez, nik ezagutzen ditudanak behintzat, dira bi leku demagun transmisiorako, entrenatzeko, edo formatzeko, ikasteko. Gehien bat zuzenduta aurrei, batzuk ere nagusiei. Eta gero dago sorkuntza leku bakarra, nik ezagutzen dudana behintzat, dela el punto gunea. Eta, orain jaio da Nace Nafarroan, pixka bat horrei buelta emateko gogoarekin ere bai, porque, instituzioaren aldetik adibidez ez dago bat ere aurre ikusita zirkoa laguntzea, ez ikustea, ez ikustaraztea, ez dago interes bat, arte hori publikoari edo laguntzeko, edo publikoari erakusteko, edo, ez dago, orduan nik uste, nahiko eskasa dela, baina ni konfiantza handia daukat Nacen, Nafarroako zirko elkartean, eta espero dut lan polita egingo dugula, eta hemendik urte batzuetara gauzak aldatuko ditugula. Aipatzen duzula, hemendik urte batzuetara, ia bukatzen hasiko gara elkarrizketarekin, baina galdetu nahi nizun orain daukazuela apirilaren 19-18 inguruan Gaiarrekoa antzokian, maiatzean daukazuela joan beste ikustaldi baten estreinaldia, badago beste proiekturen bat etorkizunera begira hasia landatzen hasi nahi duzuna? Bai. Badaukagu hurrengo urtera begira daukagu Zuamo Eskola izeneko proiektu bat garatuko dela Araxes ikastetxean, hemen Betelun. Gero Izarautza proiektua dela komunitatea, ondarea eta kultura, da hemen Baiaran ere Araitz Betelu Baiaran egiten ari garen proiektu bat, oso polita dena.
gauaren inguruan, gaua da gaia, eta gauaren inguruan helburua da komunitatea, herri bizilagunak elkartzea, pentsatzeko, gauzak egiteko, behatzeko, eta komunitatea egiteko. Eta gero, beste komunitateen arteko, esan nahi dut, lurraldeen arteko elkarteekin, beste lau elkarteekin, penintxulakoak, egin dugu beste proiektu bat dela Aula Albura, eta ere aurten garatuko dena, direla landa eremuetan gestio kulturalak bideratzeko praktika batzuk. Ikasleak hartzen ditugu gure konpainietan edo gure elkartetan, eta pixka bat erakusten diogu nola funtzionatzen duen konpainiak eta nola lantzen den kultura landa eremuetan. Orduan makinariak martxan jarraituko du. Eskatuko dizut orain badakit ez dela zure lana, zuzendari artistiko bezala, baina promozio lan pixka bat egiteko eta azaltzeko zergatik joan beharko genuken bai Gaiarre Antzokira, bai Leioara estrainaldia ikustera. Gaiarrekoa berezia izango delako, berezia, lanean gabiltzalako urtebetez, ez dakigulako emanaldi asko egongo diren atzetik, orduan igual aukera gehiago ez dituzue horren ederra izango den ikuskizun bat ikusteko, eta ikusgarria izango delako, ederra eta ikusgarria, oso bidai polita. Eta gero maiatzan Leioara joateko, oso ikuskizun berezia delako. Eta nik uste horrelako gauzak ez direla alata nola ikusten. Zuhaitz batean txintxilikatzen gara, bi akrobata gara, lurrean hasi eta lurrean bukatu, baina bidean zuhaitzaren gainean denbora asko ematen dugu. Eta, nahasketa berezia da. Bertan ere egongo da teknikari baso zain bat, ambientologo bat, eta berak, beste gauza batzuk kontatuko dizkigu ere bai. Berezia da. Ados, Maitane, bukatzeko azkeneko galdera esango dizut. Zer esango zenioke oraindik zuen proiektua, La Trapezionista konpainia, edo zirko garaikidea ezagutzen ez duen bati? Lehenengo galdetuko nion zergatik ez duzu ezagutzen. Eta gero, tira, depende. Igual ez zaio gustatzen arte estenikoak, igual antzokia ez zaio gustatzen, igual kaleko ikuskizunak nahiago ditu, ez dakit. Ados, airean utziko dugu orduan. Bai, nik uste norbait derrigortzea zerbait gustatzea ez dela bat ere esanua. Nire aitak adibidez bertsoak asko maite ditu, baina antzokiak ez. Orduan, zer esango diozu, bertsoak ikustera joateko. Osongi, Maitane, horrela utziko dugu orduan, egin dezala norbera nahi duena. Apuntatzen ditugu zuen zitak, aprilaren 19-18 inguruan Gaiarren, eta maiatzen Leioan ez tezu aipatu eguna, ez dakitzea zuta dagoen. Bai, Gaiarren egongo gara 19, apirilak 19, eta Zibibox Mendillorrin egon gara apirilak 25. Ez dakit sarrera kontuak nola dauden, baina Gaiarren ez ziren asko geratzen. Eta maiatzan izango gara 14 eta 15 Leioan, baina gero ere kalealdin ere egongo gara, Araban ere egongo gara irailean, uztailean, gero, badaukagu gira polit bat. Orduan Leioan ezin gaituztenak ikusi, ziurrena beste leku batzuetan ere ikusiko gaitu. Eta Nafarroan ere egongo gara. Ados, Maitane, mila esker etortzagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Eskerrik asko, ongi, dena ongi. Plazer bat zuen izana, animo lan guztiarekin, ea makinariak martxan jarraitzen duen, eta laster arte ikusiko gera. Oso ondo, Mila esker, Aitane. Behar duzun guztirako aseguru bat dago.
Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur, udako eguraldia. Eguna beho-hodei ugarirekin hasiko dugu kostaldean eta inguruko eskualdeetan. Goizean, laster jasoko du eta gainerako orduetan eguzkitsu egongo da, zerua ia garbi. Hauts gandu pixka bat izango da eta arratsaldean bero-hodei batzuk garatu daitezke. Goizean, hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du kostaldean. Temperatura maksimoek berriro ere gorantz egingo dute, orokorrean 25 gradutik gorako balioekin, eta barnealdeko leku askotan 30 gradu inguruko balioekin. Larun batean, frente hotz batek lurraldea zeharkatuko du, eta eguraldiak okerrera egingo du nabarmen. Goizaldean eta goizean goiz, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira, baina goizean segituan lainotuko du. Goizean euri pixka bat egin dezake, baina euri gehiago espero du egunaren bigarren partean. Fronteak Euskal Herri osoa zeharkatuko du eta euria eta zaparradak egingo ditu. Zaparradak sarriago botako ditu eta ugariagoak izango dira Kantauri isurialdean. Mendebaldeko haize bizia ibiliko da, bolada gogorrekin. Arratsaldean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da. Temperatura pixkanaka jaitsiko da. Jaitsiera nabarmenagoa izango da arratsaldean eta elurkota gauean 1000–1200 metro inguruan egon daiteke. Kaixo eta ongi etorri gurera, Maite, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo, oso pozik. Imaginatzen dut, ja, erdi urduri egongo zerala, ja Bai. jaialdia erdi hasita dago. Bai, Kamisetan ikusten dizut, SLV ikoitza, Bai. Spring Lindy Weekend. Bai. Konta eguzu, zer da Spring Lindy Weekend? bueno, bada swingeko jaialdi bat, naiz eta weekend esan ostegun barizaku zapatu da domekia hartzen da bezena. Eta, egiza esan mundu guztitzi dato zentia, dantzan eitzen, musikia eitzen, dana swingeko mundu baten. Nola sortu zen hau? Komentatzen genuen hasi ez, hemen nahiko exotikoa izan daiteken hau, nola sortzen da hemen Iruñean? Bai, swinga forma askotan aldozu deskubridu, baina egiza da, behin deskubridu zula, jente asko hori paseraku, derrepente ez dola ezer gehiago munduan. Osa, ipintzen zara, nik hau nahi otein bizi guzti izan, eta badaoz Iruñan bizi dizen Elios eta Andres, bakoitzak bere historiz dauko zelan topazan swingaz, baina bizak berton bizi dira, eta eskola bat sortu eben, Big Kick deitzen dana. Eta, Big Kickek daukoz astero klasiak. Eta nahi eben amendik pizkat urruna osuan, eta jaialdi bat antolatzea dezidu eben. Zenbat urte dara matzatea hau antolatzen? Ja, 9. edizioa da. Eta hasieran sortu zena da gaur egun dena, edo aldatzen junda? Ez. Hasieran, zepu ez diozu imagina zema jente etorriko jatzun, edo lan orduan, hasikeran baizan txeku haua, eta beti objektibo bat izan da, kanpotik ekartia zentia Iruñara, eta berton izatia partekatzeko lekua, baina hori zen, hasieratik zentia kanpotik ekarri, hemen topa, eta gerota handizao egin da jentia, gerota jente gehiago ekarri, orduan horrek jente gehiago deitzen dago parte hartzera, eta adibidez asteburu honetakoa ehondan handizena da. Baluarten 4 sala daukauz, klasiak, kontzertuak, dantza, jai motan, Iruñako kalietan behongo gara, eta gerota handizao doia da, nik esaten eutzen, usto, ezin dala gehiago, baina urrengo urtean. Urtero aldiz beti pixka gehiago. Urrengo urtean 10. urte urrena, a ber. Gaur egun zein da proiektu honen helburua edo zein da festivalaren helburua? Hori zen, swinga Iruñara ekarri,
eta honetan parte hartzeko hainbat forma topa, no? Adibidez, ekartzen duz musikarizak bebai, eta musikiari kriston importantzia mote hotzago, jam session bat dago justo ontxe, irekiza izan dela publikora, eta, claro, swingeko mundu guzti hau ezagutzia da bere helburua, bai. Zer da swinga eta zer da lindy hopa? Bai, gogoan neukasan esplikateko, bai. Osea, swinga da musika estilo bat. Eta swingari aldotza swing dantza, lindy hop, dala famatuena, lan bikoteka itzen dana, eta dago tendentzi bat, separata itxera dantza, enbede pegata, separata itzen da. Gero dago, adibidez, solo jazz, bakarka itzen dana, shak, dala musika pizkatarinago, edo balboa, edo Saint Louis shak, eta dantza mota asko dagoz, baina danak dira swing musikiari dantzain da. Orduan, swing da musika mota, eta hor daude azpi mota batzu direla dantzak. Hori da, eta lindy hop da gaur egun gehien ezautzen dana. Eta zergatik, ez dakit berpiztu den swing kultura edo, baina zergatik junda hainbeste handitzen festival hau, jaialdi hau? Galdera ona da, ez dakit. Oso modernua da, nitzako, dantza hau. Gauza oso politz bat hauko, adibidez, leader, follower rolak apurtzeko, ez da izan, oso gertu da, nik adotein follower edo leader, eta berdin da, orduan horrek bauko askatasun punto bat, igual beste dantza batzutan ez dana aurkitzen, eta hori zen, gaur egungo dantza estilo bat dela, esango neuke. Zer dauka jaialdi honek berezi? Nik usteot, dala jaialdi bat, benetan humildadetik eindakoa, eta hasta pizkat egoista bente tipo, geuk ondo pasateko. Badaoz, geuri guztaren zakuzen elementuak. Eta handikerizak, handikerizak dira datozen irakasleak. Onenak daoz. Eta gutzako onenak dizenak berton daoz, orduan hori handikeri bat da. Baina beste dana, benetan da ondo pasateko, ez dago kompetizioak daoz, baina ez alkarren aurka itzeko moduan, bakotxak beren hau demostralizateko moduan. Jaialdiari begira, bertaratzen denak zer aurkituko du, zer dago? Atzo ezagozten, Eina Beberba festival honeri buruz, Gabako ambientia oso politxa dela. Da hori asko zaintzen du. Gabako ambiente hori, ez izatea bakarrik dantza, kompetizioak eskieta, festival batzuk jentia eura bakarrik dantzan preparaten, konkursuak daoz, eta normala da, olakoak egon dira. Baina hemen ebita itzen da. Eta hori ze, ondo pasa, hori ze da. Eta azako aktibidade dagoz, desberdinak, hip-hop, gero kale jirak daoz, kontzertuak kalian, gauza asko daoz, ondo pasateko objektiboaz bakarrekin. Baude izen gonbidatuak izan dituzu, irakasleetan agian haundik irajuntzea musikariak, DJ-ak ere badaude. Bai. Edo zer dago, baina adibidez hori zen, oso berezizia itzen dago nik uste dut festivala, ze irakasleak oso potentia tira. Adibidez, atzo heldu zen Latasha Barnes edo danalakoa, eta, iban, Washington, Barcelona da Barcelona, Iruña. Zuzenean, no? Eta, Ameriketako euren kulturako dantza eta musikia eta dana direktamente Iruñara ekarteko aukeria moten gaitzu, no? Eta Latasha urtero etorten den emakume oso ikasitzako pertsona bata, eta kriston suertia da, urtero etorten da, bera, festivaleko erregina dala esateotzago, da hori berezia da, bai. Imaginatzen, dantza klaseek bere garrantzia dutela, kontzertuek zer rol jokatzen dute hemen? Kontzertuak hori dira oso energikoak. Taldietan bilatzen duguna gehien bat da, energizea emongo da bela. Igual ez dira munduko finenak, ze jazz munduan badao, hainbat registro mota daoz, igual jesarritza entzuteko
kriston musikarizak daoz, baina kasu honetan ez da hori bilatzen duguna. Kontzertuetan energiza dago, dana, bai. Zer, zeinak sortzen den giroa, aldetu nahi nizun, ze, oraintxe bertan jam session bat dago, Bai. dantza saioak daude, Bai. gauean festa dago, Bai. zein da sortzen den giroa eta nola lotzen dira adibidez 3 jarduera hauek? Bitu, nitzako swingeko festivaletan pasaten den gauza oso berezi bada. Bakizu tipo kriston kantzata zozenian, baina eziozu gehiago, benetan eziozu, baina segidu itxeozu. Ja. Eta hor sartzen zara olako eufori raro baten, horixe da denpora guztiza. Ez zara goizeko 12etan klase batera, errementata, tipo agujetata okazuz edo nun, eziozu, da, zaoz, 2 ordu, irakasle kriston guai bateaz, klaseak eitzen da hortik, derrepente urteten zara errementata da, kontzertu bat hau da, motibaitzen zara da, berriro altzaten zara, da orduan, ez da hit, hori, egunerokotasun baten ez da askotan bizitzen, no? Orduan bai da sortzen burbuja bat moduan. Aipatu duzu klase 12tan, eta okerrez banago webgunen irakurri nuen, kendu dituzuela goizean goiz egiten diren saioak gaueko ari indarra emateko. Bai. Eman zidan pixka bat itxura gazteentzako bezalako gauza bat. Zergatik erabaki duzu hori horrela egitea? Horixe, importantzia asko mototzau gabari, da gabaze hon aldan divertidotasun horreri, ez da izan, ardura barik zuek emon gabaz, eta gaztientzako moten da, baina eziozu imaginazen bat pertsona nagusi da zen, gabeko 3etan, iserdi flotan, eta ondino segi duten, eta eura tira lehengokoak 12etan horre hongo dizenak, super implikata, eta hori zen, gabari emototzau importantziza. Iruñarentzat ze suposatzen du jaialdi hau hemen izateak? Nik uste dut jaialdiza asko zabaltzen dela hirira, parkatu. Gatxada disfrutatia kanpotik, no? Ze ikustozuz, ez da inizen 200 pertsona soro, dantzan, iserditzan da zauz, ui. Baina aldi berian, ez da hitz, basaoz ziudadelatik pasitan, da ikusten mozu gentiak kriston ondo pasaten eta aldotzu motiba, no? Eta Second Line bat eitzen da, dela tipo kale jira bat, baina New Orleanseko musikiaz, eta musikariz danak dira iruñarrak, eta nik uste dute, ez daukauz, Euskal Herrian igual ez daukauz hainbeste aukera herri txikinetan adibidez zer exotikoa bizitzeko. Eta nik uste dut hau badala aukera bat. Hitz egiten duzun moduagatik eta ematen dizun txazia, swingaren inguruan badagoela komunitate bat. Azako, baina eta ez oso imagina jentia zelako igual bizi pertsonaleko berpizkunde bat edo bizitzen da ben. Edo zein adinetan ezagutu swinga, dana aldatu, uli aldatu, frekillo, erropak aldatu, dana vintage, no seke, eta errepente komunidade handi bat sortzen da, eta bebai oso internazionala, daukazuz, gure Turkiako lagun batzuk etorri dira, Turkia Iruña, imagina, Istanbul Iruña. Impresionantia da, hori guai dago, oso guai dago. Hasi berri batentzat, erresa da komunitate horretan sartzea edo agian hasieran eman dezake bertigo pixka bat? Nik esango neuke baietz. Nire esperientzi izan, lehengo 2 higiak pasada gero, ja derpente barruan neuan. Frekilloen neuan, neupe bai, jantzuzkeri aldatu, dana, neupe bai dana. Eta, egiza da zikeran igual dantza motiak aldabela kosta, baina nik esateot, aguanta 2 hile, ze horin bida, pizkate, saltzan oso desberdina da adibidez, pizkate enborra aldatu bida, dana pizkate adaptain bizara, eta behin hori akizunian, ja, barruan zaoz da, zara jaizetan eta zako aldozu ikasi, ez zara beti klasietara zun bihar, aldozu giro sozial baten ikasi, eta gero komunidadia oso zabala da. Garrantzitsua da swingean eta horrelako komunitatean sozializazioa? Asako, bai, asko. Eta asko zaintzen da, bai. Gero bai, eske bikotekan biozu dantza, izabeti.
Orduan, bai oso jente asko ezagutzen, bai. Zer dago horrelako jaialdi baten atzean? Ja, gogua esango neuke. Kasu honetan, gogua, swinga partekatzeko berton, geure etxian moduan. Eta lana? Lana bai. Claro, oso lan desberdinak egin dira, antolakuntza asko, ontxe mobila horri txiot, seguro nonok ditxuko nabela, esaten, el equipo no funciona, banoia, no? Gauza asko itzen doz, desberdinak, orduan bai da lana, baina politxa da oso, gentia zauz denpora guztiza, hori politxa da. Antolakuntza guzti horretan, zeintzu dira erronka nagusiak, edo zuretzako behintzat, zeintzu dira erronka nagusiak? Jente askontzako, asteburua hori da, ekonomikoki inbertzio bat, igual seme-alabak dauko zen pertsona batek izten ditzu seme-alabak eta ona dator, beste inbertzio mota bat, eta alturara egotea importantia da. Hori, burbuja honetan sartu alixatia eta disfrutatia importantia da. Zenba denbora behar da horrelako zerbait antolatzeko? Bitu, gero eta errezago da, estelak beti dira bardinak, desberdin reienaten dira, baina gero eta errezago, gero eta ezagunao eta arazoen aurrian gero eta gehiagoak zelan reakziona. Zure antolakuntza ikuspuntutik, zer da zuretzako politena? Ekitaldian bizitzerakoan edo antolatzerakoan? Jo, ez dakitze oso politxa bat esatia, baina niri irakasleak inkonektatia asko gustatzen zat. Ze bestelan irakasleak bizitzosuz, irakasle eta gero handoia Washingtonera, bueltan, Latasa, no? Baina suerte haukau, Baskari eta Faridanak, antolakuntzak eta irakasliok danok batera itzen duz, eta hor, derrepente pizka denporia paraten da, eta alkarreaz gaoz, ezautzen gaoz, zelan zaoz, ondo gozaldu oso, nahizu zeo zer desberdina, eta niri hori asko gustatzen zat. Aipatzen zenuen, komunitate horretan mundu honetan sartzeak aldatzen zaituela goitik bera. Zer dauka Lindy Hopak edo swingak edo komunitate honek hainbeste aldatzen gaituena? Ez da danentzako, gentiak ez dau konektaten, ezaren dau, ui. Baina beste batzuntzako, nitzako, ni, zelan esan, irrifarretzua moguan naz, bilatu itxeot, gauza alaizak bilatze horaz, no? Eta dantza honek hausi hauko emoteko. Dantzako argazki bat ataraten bautzu, eta ataraten bautze, famatuari, izabeti da barre bateaz. Ez da tipo tangon, igual hemen holan ipintzen da, seriosoan elegantzi bat, edo salsan beste arpei batzu dira. Baina swingian bai da bilatzen irrifarre hori, no? Eta hori guai da. Animatuko zenuke edonor probatzera behintzat? Bai. Benetan aldozu topa asko gustatzen zatzun zeo zer, eta berriro esango neban, bi hileko pazientzia jaukin bida. Azikeran ez da urteten, ez da. Pizkat hori da, eskumako hainkia da eskua batera ibiltzea moan. Azikeran ez da naturala. Baina derrepente bai, gorputzak ikasi ditzen da. Desblokeatzen da zerbait? Bai. Zuretzako pertsonalki, zer sentitzen duzu swingarekin antzatzean? Horixe, postasuna, pizkat burbugia da. Gero nik ni musikari zanaz, jazzeko musikari zanaz, orduan, klaro, hori da pizkat musikara altzia, bai instrumentotik, bai dantzatik, musika asko gustatzen zat. Nola ikusten duzu jaialdiaren etorkizuna? Urren urtean 10. urte hurrena da, ez dakit. Eta hortik aurrera nola ikusten duzu? Lantaldia motibata don bitxartian, gero eta hobeto. Bakoitzean ikasten dugu, atzo ikasi genduan gauza bat, tipo teknikarizak enbede eskerrian eskuman hobeto dizela, holako detaileak, no? Eta gero eta politxa izango dela. Urrengo urtei begira, badezue dagoeneko berrikuntzaren bat buruan edo proposamenen bat planteatzen duzuena?
Badau helburu bat, musika afrodescendente guztizari zabaltzia jaialdi hau. Swingen jatorriza Estatu Batuetan da, Nueva Orleans, Chicago eta Nueva Yorken asentaten da gehien bat, eta 30. hamarkadan ja dantziaz topaten da diskoteketan. Eta swing musikia zen diskoteketan sonateban musikia. Osea, entzuten zen pop musika, komertziala. Eta hori atzian gelditzu da, da urteak pasahala beste pop musika batzuk agertu dira, hip-hopa edo house eta guzti honek jatorriza bardina hauke. Orduan, bai dauko festivalak helburu bat, musika guzti honeri eta dantza honeri zabaltzia, pizkat, beste pertsona batzuk parte hartu ahal izateko. Zergatik joan behar du jendeak Spring Lindi Festivalera? Ondo pasateko. Listo. Sin gauza gehiago barik. Ez dago beste zer, horrekin nahikoa da? Nik hori izango nean. Zabalik egon, pizkate improvisateko, ez euki gauza oso helburu konkreto batzuk, tipo, honeaz irakasleaz nahi duten dantza, oso abila da, daineban beraz dantza ondala 2 urte da, ez. Lasai, horrek espazioak igual ez dira emongo, etorri ondo pasatera, lagunak eitzera, iriza bizitzera bebai. Zer esango zenioke Lindy Hopa edo swinga inoiz dantzatu ez duen norbaiti? Probateko, bile aguantateko, eta hori zen, bikoteka dantzan eitzeko oso dantza politza da, bakoitzak bere espazio hauko, bakoitzak bere, naiz eta bikoteka egon, ez dago lider bat markaten beti, hemen egon bizara, ez, followerrak bebai aldau asmatu, ze dantza movimientoan nahi da benein, dana aldau berak lidera aldau, eta oso dantza irekiza da, eta hori zen, aprobateko. Bukatzeko Maite bi galdera botako izkizut. Zuretzako pertsonalki jaialdi hau zer da? Ni Iruñara etorri nintzen irakasle moduan, hasi nintzen dantzan, eta handik urtebetera ja irakasle neuan, obsesio nahi nintzen. Eta Bartzelonan egonaz urte asko klaseak emoten, eta hemen urten zaten lana, eta derrepente lan ez prekario bat izan zen, Iruñan, irakasle. Eta hor bizi izan eban lehengo, sentsazio hori hostia, nazi izan dantzako irakaslia. Eta horreri gehitzuzakon, jaialdi honetan, beste pertsona batzukin, konpartidualizatia lan ez prekario hau. Gauzak ondo inda dauz, eta ez da erreza. Jazz munduan eta musika eta dantza munduan, ez da erreza, baina hau zaindu eitzen da, eta bai da tipo esperantza toke bat, alda olako zeo zer pasa. Bukatzeko, nola definituko zenuke hitz gutxitan asteburu honetan bizitzen den esperientzia? Swing munduan inmertzio bat, edo ez da izan zaren den berria. Murgiltzea. Murgiltzea, eta ondo pasatia. Mi esker Maite, etortzeagatik. Zeueri, eskerrik asko. Ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Gora jazz musika. Gora. Animo lan guztiarekin astegun honetan, disfrutatu baita ere. Eskerrik asko. Eta behar dezunerako, besoak irekita izango ditugu. Eskerrik asko. Zuei. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire autoelektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa.
Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Asteburu ona izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.